ikusi dugu nola filmatu behar diren bi plano mugimendu bat erakusteko. Orain mugimenduaren bukaera erakusteko zer egin behar den ikusiko dugu. Mugimendua bukatu eta hiru fotograma igaro ondoren ikusmenezko ardatz beretik hartutako beste plano bat erantziko dugu. Ikus ditzagun adibide batzuk. kamera mugitzen denean, teknika berbera erabiliko dugu. Seriaren lehenengo kapituluan esan dugu muntaila ezinbesteko lana dela ikusentzunezkoa burutzeko. Muntaian irudiak erabili egingo ditugu mugimenduak doitzeko. Ikus dezagun nolakoak diren mugimendu horiek. Eserita, zutik naiz etzan da dagoen aktore batek bira egiten duenean, kamera, triangeluak eskaintzen dizkigun kokaguneetan kokatuz filmatuko dugu. Kampoaldeko angelu kontrajarrietatik hartuz, Lehenengo kokagunetik, bi aktoreak kamerari so daudela hartuko ditugu. Bat, objektibotik gertu eta bestea urruti. Gertuen dagoen aktoreak buelta ematen du. Bigarren kokagunetik, buelta eman duen aktorearen mugimendua jasoko dugu. Muntatzerakoan, lehenengo planoan mugimenduaren lehen erena erakutsiko dugu, eta bigarrenean mugimenduaren beste bi erenak. Bi aktoreak, bi planoetan, kuadroaren alde berean daude. Kamera angelu zuzeneko kokaguneetan ipinita, lehenengo kokagunetik bi aktoreak ezkerraldera begira hartuko ditugu. Objektibotik gertuen dagoen aktoreak buelta ematen du bere lagunari behatzeko. Bigarren kokagunetik berriro filmatuko dugu aktorearen mugimendua oso osorik. Muntatzerakoan, lehenengo planoan mugimenduaren lehen erakutsiko dugu eta bigarrenean beste bi erenak kasu honetan ere, bi aktoreak bi planoetan kuadroaren alde berean agertzen dira. Triangeluaren funtsa ezarrizkero, ikusmenezko ardatz bereko kokaguneak ere erabilditzak egu. Kasu honetan, aktore bat bakarrik filmatuko dugu. Lehenengo kokagunetik, aktorea gerriko planoan edo plano amerikarrean hartuko dugu. Aktoreak buelta ematen du, Bigarren kokagunea aktorearen gandik gertuago ezarriko dugu eta bertatik aktorea bularreko planoan edo lehen planoan hartuta mugimendu osoa berriro filmatuko dugu. Muntaian, lehenengo planoan mugimenduaren lehen erena erakutsiko dugu eta bigarrenean beste bi erenak. Bi planoetan aktorea kuadroaren erdialdean egonda. Aktore talde bat filmatzen dugunean, bitan banadezakegu protagonista alde batean jarriko dugu. Horrela bada, lehenengo kokagunetik, kanpoaldeko angelu kontrajarritik, talde osoa hartuko dugu, protagonista objektibotik gertu dagoela. Protagonistak buelta ematen du kideei behatzeko. Bigarren kokagunetik, barrualdeko angelu kontrajarritik, protagonista bularreko plano batean, atzera buelta osoa ematen ari dela hartuko dugu. Muntatzerakoan, lehenengo planoan mugimenduaren lehen erena erakutsiko dugu eta bigarrenean beste bi erenak. Oraingoan ere, buelta ematen duen aktorea, kuadroaren alde berean eduki dugu bi planoetan. Norbait altxatzen denean, behetik gogorako mugimendua egiten du. Beraz, mugimendu hori filmatzeko erabiliko ditugun planoek behetik gorako mugimendua erakutsi beharko dute. Altxatze bat filmatzeko ikusmenezko ardatz berean dauden bi kokagune erabiliko ditugu. Lehenengo kokagunetik planoa Amerikar baten bidez, aktorea altxatzen ari dela hartuko dugu. Bigarren kokagunetik kamera atzerago jarrita eta plano orokor bat medio, aktorearen mugimendu osoa berriro filmatuko dugu muntaiaren lehenengo planoan mugimenduaren lehen erena erakutsiko dugu, eta bigarrenean mugimenduaren beste bi erenak. Bi planoetan aktorea kuadroaren erdialdean agertzen da. Angelu zuzeneko kokaguneak ere erabilditzakegu altxatze bat filmatzeko. Lehenengo kokagunetik aktoreen plano orokorra filmatuko dugu. Alako batean, aktoreetako bat altsatu egiten da. Bigarren kokagunetik, aktoren taldeko plano bat hartuko dugu. Aktoreak altxatze osoa errepikatzen du. Muntatzerakoan, lehenengo planoan altxatzearen lehen erena erakutsiko dugu eta bigarrenean beste bi erenak. Aktorearen mugimendua kuadroaren alde berean garatu da. Kanpoaldeko eta barrualdeko angelu kontrajarrietatik ere filma dezakegu altxatze bat. Lehenengo planoa hartzeko, kamera kanpoaldeko angelu kontrajarrian kokatuko dugu, protagonistaren atzealdean. Alako batean, aktore altxatu egiten da. Bigarren planoa hartzeko, kamera barrualdeko angelu kontrajarrian kokatuko dugu, protagonistak mugimendu osoa errepikatzen du. Muntatzerakoan, lehenengo planoan mugimenduaren lehen erena erakutsiko dugu, eta bigarrenean beste bi erenak. Bi planoetan aktorea kuadroaren alde berean eduki dugu. Aktoreak kameraren bi kokaguneetatik eseritzen edo burua makurtzen filmatu nahi ditugunean, aktoren mugimendua bi planoetan norabide berean ardezakegu, baina baita kontrako norabideetan ere kameraren kokaguneak ikusmenezko ardatz berean ezartzen baditugu, aktorearen mugimendua norabide berean ikusiko dugu, bi kokagunetatik hartutako planoetan. Lehenengo kokagunetik plano orokor bat hartuko dugu, aktorea eseritzen dela ikusteko. Bigarren kokagunetik berriro filmatuko dugu aktorearen mugimendu osoa. Muntatzerakoan, mugimenduaren lehen zatia lehenengo planoan erakutsiko dugu, eta bigarrenean mugimenduaren bukaera. Kameraren bi kokaguneak kanpoaldeko angelu kontratjarrietan daudenean, plano bateko eta besteko mugimenduen norabideak kontrakoak dira. Lehenengo kokagunetik hartutako planoan, plano amerikarrean, aktorea eseri egiten da. Bere gorputzak koadroaren ezkerretik eskuinera egiten du. Bigarren kokagunetik hartutako planoan, plano orokorrean, aktoreak mugimendua errepikatzen du. Oraingoan ordea, bere gorputzak eskuinetik ezkerrera egiten du. Muntatzerakoan ez dugu jarraipen arazorik izango bi planoetan aktorea kuadroaren eskuinaldean eduki dugulako.